Atzoko bilera honetan, 255 milioi euroko diru funtsa zegoen mahai gainean. Europak defizita malgotuko balu, Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek, zorpetzera jota, erabiltzeko moduan izango luketen diru funtsa hain zuzen. Azpiegituretan, berrikuntzan eta enpleguan inbertitzeko litzatekeena. Bilerak ze emaitza eman zuen galdetu diegu gaur alderdi politikoei eta irakurketak oso ezberdinak izan dira. Pentsatzen dugu urrats positiboa dela eta urrats eraginkorra izan daitekeela gaina. Alderdi Popularra ere pozik dago. Cuando se producen pactos en un momento de crisis económica, yo creo que cualquier persona y político de bien tiene que felicitarse. EH Bilduk aldiz ez du ikusten zoriontzeko arrazoirik. Akordioa egon izana gezurtatu eta mahai berean eserita egon zen Gipuzkoako Aldundia oso haserre agertu da gaur. Gipuzkoako Foru Aldundiak argi eta ozen esan nahi du, atzo ezela ez planik aurkeztu eta ezela ere akordiorik egon. Bileran egon ezen alderdi sozialistak ere antzeko irakurketa egin du. Urkulluk behar zuen argazkia egin zuela, argazki hutsa. Aquello de la montaña parió un ratón, muchas expectativas, pero muy pocos resultados prácticos. Testu inguru honetan bilduko ditu Urkullu lehendakariak datorren astean buruzagi politikoak.